Euskal Herrian merezi da dela, garbi zainketia. Nikura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Nerea, zakur, ume, etxe, aize, mendi, esne, Italia. Horiek denak izenak dira. Hala ere, euren artean hainbat kategoria bereiz daitezke. Batzuk izen arruntak dira. Zakur, ume, etxe, aize, mendi eta esne izen arruntak dira. Multzoa adierazten dute eta normalean determinatzailea hartzen dute. Zakurrak jan du. Ume bat etorri da. Esne asko galdu da. Izen arrunt batzuk zenbatu egin daitezke kopurua adierazteko. 5 zakur dauzka. 4 etxe botako dute. 3 mendi igo ditut 3 ordutan. Eta semantikaren ikuspegitik bizidunak edo bizigabeak izan daitezke. Beste izen arrunt batzuk ezin daitezke zenbatu. Ur, esne, ke, aize, hotz, maitasun, edertasun eta isiltasun esate baterako. Hala ere ez pentsa, zenbakaitzak direlako ezin direla neurtu, ez. Izen zenbakaitz batzuk neurgarriak dira eta kantitatea adierazten dute. Ur asko edan dut. 3 litro esne daukagu. Beste batzuk ordea ezin dira neurtu ohiko moduan. Izen neurgaitzek adjektiboen bidez intentsitatea adierazten dute. Haize gogorra dabil. Hotza handia egiten du. Beste alde batetik, izen bereziak dauzkagu. Izen bereziek normalean ez dute determinatzailerik hartzen. Mikel, Nerea, Italia eta Alemania esate baterako izen bereziak dira. Denontzat jakinak eta zehatzak diren gauzak adierazten dituzte. Izen bereziak, izen arruntak bezala, bizigabeak naiz bizidunak izan daitezke. Mikel, Nerea, Alemania eta Italia izen bereziak dira. Baina Mikel eta Nerea bizidunak, eta Alemania eta Italia ez. Horregatik, nondik zatoz eta nora zoaz galderei, bizidunek Mikelen gandik Nerearen gana erantzuten diete, eta Alemaniatik Italiara bizigabeek.